Aho bizi eta belarri prest! Ei! Zer da aho bizi? Aho bizi txapa daramaten herritarrek euskaraz egingo dabe 11 egunez. Ai, aho bizi. Aho bizi da Euskal Herri honetan gauzerik garrantzitsuena, hau da, aho bizi, euskera bizi, egunero bizi, euskera, danari hein euskera. Batez bere, eta hau bai, konpromiso hartu dakinari beti euskera egiteko. Ez, eta inondik eta inora ez daitela agertu erdera. 11 egunetan hartu behar dugu konpromisoa euskera bizteko. Eta ulertzen duenari euskera hutsean egingo dutxau. Hori da, aho bizi izen gehien danok, aldogunok danok. Eta belarri prest? Barakaldokoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Euskaraz bazekien nire bisabueloak edo, baina ni Txapa daramaten euskeraz, entzuteko prest, egongo dira. Oso ondo. Ia, azalduko dotxut zertan belarri prest. Ia ba. Belarri prest da, dino, prest zaozela euskera entzuteko. Zeugana euskera sartu deite. Beti prest euskera entzuteko. Ez bakarrik prest entzuteko, ganera eskatu egiten duzu euskera egin deitzuen zuri zeuk euskera, euskera sakonduteko, erabilteko, hori da belarri prest, belarri prest, prest egon euskera entzuteko beti. Bueno, argi dau. Zuek ulertuteko adibide bat ingo dugu. Ia Jonek, parte hartuten dagoen eta bion artean egiten dugu adibidea, bale? Torri, torri. Egun on, Jon. Egun on. Ia, ogi bat badekozu, mesedez? Sí. ¿Tienes blanquita o bastón? Bai, bai, igual hau bastoitxu bet. Venga. Bai. Eta gero, umeantzako zazpizak edo badekozuz? Tienes allí. Nik hartuko dutaz? Sí. Holantxe. Zenbat da? Vale. Bai. Pues 2,5. Ez, vale. Holantxe. Eskerrik asko. Cinco, no. Bale, ba, eskerrik asko, Jon. Zeuri. Agur. Ni aho bizi izango naz. Yo voy a ser belarri. Eta zu? Aho bizi edo belarri prest izango zara? Ni aho bizi izango naiz. Euskaldun den orori euskaraz hitz egingo diot. Eta euskaldun ez direnei ere euskaraz hitz egingo diet. Aukera izango dute niri esateko ez didatela ulertzen. Ni belarri prest izango naiz. Eta ni aho bizi izango naiz. Ni aho bizi izango naiz. Ni aho bizi. Ni aho bizi izango naiz. Ni aho bizi izango naiz. Hombre, oso. Zu, eskerrik asko euskerara hurbiltzeagatik. Eta esan dut, belarri prest izango zara zu, ezta? Bai. Eta, bueno, bai, eta euskara ikasiko duzu, ezta? Hombre, bai. Bai, ba, ikasi ez bakarrik, ikasi eta erabili, eh? Erabili! Bai. Ados? Bai. Ederto ba. Hurrengo arte, agur. Venga, agur.